grabatzen ari garen unean, gaueko 11:46 minutu igaro diren honetan, Peñak eta Zabaletak Peio Etxeberria eta Mari Ezkurrenaren aurka, Iruñeko Nafarroa Arena pilotalekuan jokatu duten Masters CaixaBank txapelketako lehen finalerdiaren analisia egingo dugu. Pronostikoak hautsi dituzte Peñak eta Zabalekatak eta 22-16 irabazi diete Etxeberria eta Mari Ezkurrenari. Gogoratuko dugu, Peñak eta Zabaletak playoffak gainditu behar izan zituztela, bertan Jaka eta Martijari altxasun irabazi egin zietela, aldiz Peio Etxeberriak eta Mari Ezkurrenak ez zuten playoffi jokatu behar izan, sailkapen ligan lehen postuan geratu baitziren, eta beraz gaurko norgehiagoka honetara zuzenean sailkatu dira. Partidak gako asko izan ditu, lehenik eta behin, Peio Etxeberria eta Mari Ezkurrena oso ongi hasi dira, batez ere Peio Etxeberria, nik uste bere rola ongi hartu duela, zenozko aurrelariak, gogoratu behar baita Jon Mari Ezkurrenak San Mateo torneoari uko egin ziola, eta egin batean esan daiteke, behar bada erritmo falta horrekin edo iritsi dela gaurko norgehiagoka honetara, eta hori Peio kontziente zen horretaz, eta oso ongi hasi du norgehiagoka lehenik eta behin gerora, baina ia da lehen etenaldira 12 eta 10 horretara aurretik iritsi direla, baina asko berdindu da norgehiagoka, eta batez ere Jose Javier Zabaletak sekulako lehen zatia jokatu du. Ia une oro bizkarra erakusten zion Jo Mari Ezkurrenari, Jo Mari Ezkurrena bizkarra ezin erakutsi zibilida, eta beraz bikote honek eraman duen jokoa ezin izan du praktikan jarri gaur Nafarroa Arenan, eta horren ondorioz Peio oso deseroso ikusi du gainera. Partida hasieran, pentsatzen genuen behar bada Zabaletak betetzeko arriskua edo izan zezakeela, Peñak pilota asko uzten zizkion, Peio berriz Mari Ezkurrenari pilota txar asko kentzen aritu da, oso parte hartzaile, baina gerora horrek Peio Etxeberriari pasadio ordainagiria kasu honetan. 12 eta 10 aurreratu dira esan bezala Etxeberria eta Mari Ezkurrena, ordura arte partida oso parekatua zegoen, behar bada Jose Javier Zabaleta atzean apur bat nagusiago zen, Jorander Peñak ere errematean gaurkoan ez du beste askotan bezalako distirarik izan, normala da gainera, bi atzelari jotzaileen aurka jokatu baitute, eta atzelari jotzaileen aurka jokatzen duzunean behintzat normalean errematerako aukera gutxi izaten dituzu, eta gaurkoan ere halaxe izan da, baina gerora pixkanaka hobeto hasi da Peña askoz ere konfiantza gehiagorekin, Zabaletaren nagusitasuna ere gora joan da, eta pixkanaka itzaltzen joan dira Etxeberria eta Mari Ezkurrena bigarren etenaldira 18 eta 12 iritsi dira, ja Zabaletak erabat mendean hartuta zeukan atzean Jon Mari Ezkurrena, eta horrek Peio Etxeberriari erabat partidatik irtetea eta Jonander Peñari aurrean egin batean zuhurtzia jokatzera eraman ditu, eta hortikan aurrera gero Mari Ezkurrenak egia da, eduki dituela 3-4 tanto apur bat dominatu duena, baina gero berriz ere beste pilota bat galdu du, egia esan galtzaile ibili da askotan, eta azkenerako 22 eta 16 merezitako garaipena Peñak eta Zabaletak ez usteko eman da esan bezala, eta beraz igandeko final horretako lehen bikotea badaukagun. Esan bezala, Jorander Peñak eta Jose Javier Zabaletak osatzen dutena. Hauxe beraz esan beharrekoa, aurrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan, agur.